Arratsaldeon aduna, ez du euririk ari eta horregatiken egualdiarra. Eta eskerrik asko, zuen festetako azken egun hontan, batetik bertso saio antolatzea gatik, urtero bezala dotore jarri ez dute plaza, eta bestetik bertaratzeagatik saiatuko gea datorren ordu eta erdi ingurumari hortan denok ahalik eta gehien gozatzen. Horretarako menu aparta daukeu, hemen atzeko boskotea, Oiana Iguaran, Maider Arregi, Iker Zubeldia, Joanes Ilarregi eta Aitor Mendiluze. Gehiago luzatu gabe, altxa bostok eta hasiera emateko agur bana mesedez. Arratsaldeon gaur ona dela, nola uka dezakegu, herriko festei azken agurra, bertsoz eman nahi diegu. Suzko zezenak itxiko ditu, ala entzun da gaudegu, bota plazara zezena lasai, sua guk jarriko degu. Arratsaldeon denoi entzule ezagun, eguraldi ederra dugula demagun. Disfrutatu aurretik behar denez jardun, orain arrazoiren bat topatu dezagun. Atzeko sagardoak probatu ditzagun. Aste guztian hautza eta onutza zenolako dinbidan ba. Martxa honetan igual buruak egingo digu eztan da. Agur berri bat zeinek ekarri Andra Maria izan da. Beraz konformau beharko dezue arratsaldeon esan da. Atzaldeon aduna, ze herri polita, enaiz asko etorri, aitortzen hasita, zuek erez nauzue ezagutzen nita. Bizkor dakart burua eta dantzan tripa, ea zer moduz godoan gure lehen zita, ea zer moduz doan gure lehen zita. Atxaldeon aduna gaur ere ze plaza, naiz Donostia eztan aurkari erraza, festetan nora joan arratsalde pasa, zure alfombra berdeak badu glamur traza, ta nahi luke Donostik olako terraza. Behin agurrak entzun da ofizio batzuk, egingo ditugu saioari jarraitzeko, horretarako etorri lehenengo Maider eta Aitor. Maider
Errepidea noa, nazional batean. Ando hainparera iritsi haiz, eta obrak, eta baipasa dela eta gaur ere autoilarak. Segituan jarri haiz eskuineko errailean, aurrerago ezkerreko erraia itxita dagoela baitakin. Eta inguruko kotxe gehienek ere, denek ez, baina gehienek ere eskuinetara egin diten. Hor zoazte obrek eragindako hilaran, autoak tarteka geldituz, martxan zoaztetenean nahiko mantxo, eta tarteka ezkerreko erraietik kotxe batzuk aurreratzen. Ernegatu haiz ezkerreko erraietik aurreratzen doazen kotxe horiekin, eta autoa ezkerreko erraiera pasadun eta bertan gerarazi dun eskuinekoen ritmo berean joateko. Aitor, nazional bat errepidea noa, eta Andoain parera iristean, bai pasa dela eta gaur ere autoilarak. Ezkerreko erraia hartu duk, eta horroa mantxo, baina denbora guztian aurrera, eskuineko erraieko autoak aurreratzen. Harik eta kotxe bat, maiderrenak, bidea moztu dian arte. Gaur ere luzatu da, bazkari ostea, zaila da erlojuaz, ezerra dostea, nahi nuen garaiz heldu, ta etxea postea, zuk ordea bibide, batera jostea, eskuinak ezkerrari bidea moztea, eskuinak ezkerrari bidea moztea. Etxera heldu gura zenuen zuk garaiz, eta bapatean ni horren ritmo lasaiz, agian bihurtu naiz zure bideko gaitz, ezkerretik badoaz amaika jeta maiz, bakarrik justizia egiten ari naiz, bakarrik justizia egiten ari naiz. Bide berean goaz, baini eta baizu, horregatik kritiko, hariko natzaizu, ezkerkeko jendeai, beraz eman nahizu, eskuinetik hain ondo zindoazen aizu, besteen martxa beraz, zer inporta zaizu, besteen martxa beraz, zer inporta zaizu. Besteen martxa sarri nere komeria, eskuinetik joan da ezkerran begia, eta esango dizut gaur Aitor egia, ezkerretik jendeak zenbat aberia, askotan geratu zait tuntun aurpegia, askotan geratu zait tuntun aurpegia. Tuntun aurpegia ta itxura eskasa, imaginatzea da desente erraza, biontzat hor aurrean zaidago bai pasa, ezkerrerantza zatoz maider zeure kasa, ni aldatu egingo naiz
ta zu ezetz pasa. Ni aldatu egingo naiz, ta zu ezetz pasa. Aldatzea izango da gauza alperra, ze bi aldetan geldo baitoa txoferra. Ez dugu konponduko urtetako gerra, ez dugu konponduko gatazka okerra. Beti elkarren kontra eskuina eta ezkerra. Beti elkarren kontra eskuina eta ezkerra. Beti elkarren kontra eta beti berdin, eskuin ezkerrek ezin, pakerikan egin, behin behar badiogu, bide horriekin, elkarren kontra ordez biok elkarrekin, aserretu gaitezen aldundiarekin, aserretu gaitezen aldundiarekin. Gure artean segi ordez ikamika, aldundiari egin 11 kritika, baina metafora da nahikoa polita, goazen aurrera behintzat hau argi utzita, ezkerrean egiten dela politika, ezkerrean egiten dela politika. Bidean goazela jira eta bira, hobe bikarril libre egongo balira, politikaren gatik onuntza begira, baina errepidean garbia gerida, denok pasatzen gera noizbait eskubira, denok pasatzen gera noizbait eskubira. Bazu pasako zara aitor behar bada, zeren ni ezkerrean geratu naiz jada, bostetan etorrita egingo da gaba, eta ondorioa zeinote da ara, adunara berandu iritsiko gara, adunara berandu iritsiko gara. Eskerrik asko bioi, zatozte orain Joanes eta Oiana, mesedez. Bueno, tonua pixka bat seriotuko dugu. Hilabete honen hasierako albistea izan da, eta albisteak ja egun batetik bestera iragan bihurtze baldin badi ere gaurko saioan uste dut gai honek presentzia behartzuela. Gu gauden leku honetatik kilometro batetara dagoen lokal batean, hainbat emakume ia 20 sexualki esplotatuta eduki dituzte. Hainbat emakume sexualki esplotatuta izan dituzte, bai, baina hori gertatu baldin bada bezeroak dituztelako da. 4 gizonetik batek inoiz bisitatu du horrelako lekuren bat.
Argi bistosoz inguratua, ikusten nuen gaurik gau, pentsatzen nuen nor ziren salgai, ta egiten nuen barau. Orain jakinda hautsi direla, 100 eskubide eta arau, ta albisteak ezarritzeak konplize bilakatu nau, ta albisteak ezarritzeak konplize bilakatu nau. Pasa ondoren andoainetik, ipini duten bai pasa, karretera bat estua dago, ondoren adunarantza. Etxe horretan zer gertatzen zen, jakitea zen erraza, baina guztiok egiten genuen, begiratu eta pasa. Baina guztiok egiten genuen, begiratu eta pasa. Begiratuta pasa bat ez da, alere denen baldintza, bezero askok egiten baitu posible tratu bortitza. Enaiz sekula izan barruan, baina zalantzan det hitza. Bezerorikan aterako zen sekula sartu banintza. Bezerorikan aterako zen sekula sartu banintza. Zu ikusita norbait ez baitzen bertan egongo gustora, igual aukeran nahiago nuke ez egitea aproba. Gu ere bizitzan aurrera goaz eta adinean gora. Nere inguruan ez dakit baina, igual norbait egongo da. Nere inguruan ez dakit baina, igual norbait egongo da. Igual ez ziur badago norbait, da estatistiken langa, baina ez dakit tokatzen zaigun pankartez egin demanda. Edo bidali bezero hoiek gutrago hartzera joan da, orain artean eman duguna bizkarrutxa da izan da. Orain artean eman duguna bizkarra soilik izan da. Bizkarra eman izan dugu, ta orain horregatik estu. Behin polizia sartu denean askoriko peta beztu. Naizta zeo zer aldatzekotan lanerako egon prestu. Besten ardura behar lukena,
ezin dautzi gure esku, besten ardura behar lukena, ezin dautzi gure esku. Guk hor noraino degun ardura gaude ezin sinistuan, inputatua baietzatera kargurik gabe ziztuan. Ta bezeroak parrandan jardun gaurtxozna argi piztuan, ta horko langile oiak berriro langabeta arriskuan, ta horko langile oiak berriro langabeta arriskuan. Lanikan gabe eta etxe gabe omen daude bapatean. Nik noraino, baina ez dakit noraino sartu, nola hasi bapate atakean. Beste bat baiet zabaldu laster, distantzi labur batean. Negozioak iraungo baitu, bezerorik den artean. Negozioak iraungo baitu, bezerorik den artean. Beraz gure esku zegoen hortan zuk aurkitu dezu pauta, bezero hoiek identifika ta susmagarriak auta. Gure esku da horren ardura eta kezkatuta nauka, lehen saiakera egin dezagun bezero direnen aurka. Lehen saiakera egin dezagun bezero direnen aurka. Noski lanbide bat delako hau, naizta ez izan duina, seinalatzeko egin beharko ote dugu alegina. Horretan zerbait egin behar da, arrazoi duzu jakina. Euren sabelan jarri dezagun, guk dugun tripako mina. Euren sabelan jarri dezagun, guk dugun tripako mina. Eskerrik asko bioi. Zatozte Maider eta Iker. Bueno, adunako festetan urtero egite omen dezue mozorro gaua, ezta? Eta urtengoa ongi etorri 2025 izan da gaia. Urte berriari ongi etorria, kotilloia eta lehenaz gain festa gehiago. Bada, puntu hori hartuta goazen urte honen amaierara eta hurrengoaren hasierara. Eta biok zarete ETB-ko kanpaikadetako aurtengo aurkezleak. 12etarako, hau da, 2024 amaitzeko eta 2025 hasteko, 5 minutu baino ez dira falta, eta Euskal Herriko sukalde asko eta asko daude, zuei begira mahatsak eskuetan dituztela. Gutaz oroitu dira eta ez gutaz antzi, ebento honek badu nahikoa garrantzi. Urtero jendeak du hainbat elegantzi,
eta Iker oraindik ez dakit zer jantzi. Eta Iker oraindik ez dakit zer jantzi. Telebistan nagoni, arraro xamarrik, belaunetan badaukat, bildurta dardarrik. Pedrotxek jantzi izan du bai trapu edarrik, hortan gehitxo ez dezu pentsatu beharrik. Hortan gehitxo ez dezu pentsatu beharrik. Baina gaur badaukagu nahiko konpromezu, ze jantzita ze keinu ta gero ze mezu. Ni oso urduri nago ta urduri zaudezu, Peinak egin bazuen egin dezakezu. Peinak egin bazuen egin dezakezu. Kamara aurrean da maika apuru, jendean begirada da gure helburu. Peinak egin bazuen guk egingo dugu, zu izango zaitugu gaurri gartiburu. Zu izango zaitugu gaurri gartiburu. Igartiburu lehen zen guretzat gertuko, ondoren ez da izan gure lagun urko. Bere rola gaur bete baina gaurta punto, gero espainolara ez naiz aldatuko. Gero espainolara ez naiz aldatuko. Bi minuturen faltan platoraino goazen, hemen gauzak ez dira gehiegi aldatzen. Ta orain sekretu bat saiau naiz azaltzen, matxa ez zaidala batere gustatzen. Matxa ez zaidala batere gustatzen. Ta zer egin behar dut nik Iker zurekin, matxei ezin atera hainbeste etekin. Baina beste modura dezakezu ekin, umek bezelaxe lakasitoekin. Umek bezelaxe lakasitoekin. Hau ere bizi behar da albada bertatik, ta azken minutua erlojua taktik. Hemen sartu gaituzte badakit zergatik, biok oso guapoak izateagatik. Biok oso guapoak izateagatik. Ez gara hain guapoak, baina ez da inporta, gu beti egon gara gauza hoien kontra. Abileziaren bat gugan badagota, kanpaikada bakoitzai puntu erdi bota. Kanpaikada bakoitzai puntu erdi bota.
Kanpaia hasi data ezin dut sinestu, 6. matxean larri eta estu, hemendik irtetzea ez daun nere esku, el hombre y la tierra nahi honun aurkeztu, el hombre y la tierra nahi honun aurkeztu. Eskerrik asko bioi. Bueno, ofizioak alde batera utzi eta Joanes, etorri. Bueno, Joanes, ja urte terdi badek, edo gehiago, Nafarroa Arenako final hartatik, baina arrezkero ez diagu, oholtza partekatu, eta banian horri buruz puntu batzu jartzeko gogoa, eta gaurko aprobetxatuko diat. Nafarroa Arena oroimen gozoa. Bai izan zen plaza bat oso erosoa, gora igota kantuz egin erasoa, berriz iritsi naia dugu arazoa. Geroztik zenbat aldiz amestu duk ura. Aldiro baldin badut gauean logura, nere burua ikusiz plantata itxura, gaur ere amestuko dut horrekin gustura. Zabaldu aldik plaza berrien aukera. Baietz esango nuke gutxi gora bera, orduztik gehiago naiz plazara atera, ea bidertzen diren hemendik aurrera. Eta sentitzen alduk finalista zama. Hori jende desentek lendik dit esana, hori kentzeko egin behar dela lana, naizta animatzeko beti dago nama. Gaztetatik zentozten onak bianaiak. Hoiek dira pasatu zaizkigun garaiak, naizta errepikatu plaza askotan gaiak, norberak bere bide eta bere naia. Eta azkena, jarraiezak gozatzen plazetan barrena. Bestei gozaraztea horixe onena, naiz zama izan horrek sarri dakarrena, noan leku guzitan ematen dut dena. Eskerrik asko, Joanes, eta altxa berriz, maiderrez beste lauok, mesedez. Bueno, festak, Ama Birjin eguna, eta urtero familia bazkaria egiten dezue gaurko egunez elkarte gastronomikoan. Joanes, familiako gazteena, gau pasaz, azaldu da bazkarira. Aitor, Joanesen aita, gaurko bazkariko sukaldaria aiz, eta goizean goizetik bazkaria prestatzen ari aiz elkartean. Oiana, Joanesen ama, atzo parrandara atera hitzenan, euforiak harrapatu induen, eta gaur sekulako ajearekin. Eta Iker, Oianaren aita eta Joanesen aitona, egun berezia izaten duk iretzat Ama Birjin eguna, egun berezietarako arropa jantzi, meza nagusia entzun, plazako giroa ikusi, eta bazkaltzera arrimatu baiz. Bazkaltzen astera zoazte. Baldo bat gaixo eta bestea mezetatik bueltan zuzen.
Hau ikusteko ona horren goiz zertara etorri naizen. Naiz eta gaua luzatu zaigun eta arropak ajatu. Benga ekarri sagardo pixkat honek ezin du bajatu. Zerutik bera etorriko zan, ama Bergina santue, ikusko balo gure etxean dagoen pulamentue. Ara joan espasa onuntza bete dezun baso hori, txulo bindegu bazkaria eta nik dauzkat begi txulo bi. Ta honek berriz ateratzetik dauzka begiak gertuen. Erre aurretik gaurko xapoak begi berdinak zituen. Ta gure aita parrilan jarri eta beti horren maixu. Xapoa bertan bota duzu bai, baina pasa egin zaizu. Alabanaiko xelebre dabil, ta biloba ere ala. Gure razea galtzen ari da urteak pasatu ala. Gaur bazkarira ekarri ditut bi begi hil horrelako, xapoak erregabe eta nik erretan atorrelako. Ta zu aitona mesetan txintxo egon izan amesede. Zu bezela sesantu denekin akordatu naiz ni ere. Urtero amak neri ze bronka ez dago esan beharrik, baina gaurkoan jada ez dauka horretarako indarrik. Suia segizu sukalden gogor naiz jarri malaletxean, gure alaba gorrexegatik sartu zintuen etxean. Meza osteko ardo zuriak zenbat ezin da jakinda, nik baino gehiago emango luke alkoholemia eginda. Ta zuko jana beti bezela erdilotalare segi. Kopa hori edan behar altzen nuen ez gero galdetu neri. Gure aitona lehen mezetara ansartu da ozta. Hiru errezu egin dituta orain mekauen dioska. Gure biloba berri zordator ezin garbituta hitze, ze disgustoa hartu behar zonamona bizi balitze. Semearekin juerga egina eta pozik senarrarekin, zure bertsio honen azera aurreko mantalarekin. Banekien bai beste behin ere hause gertatuko zela. Lau lagun eta lau kuadro gaude etxe denetan bezela. Naizu morean altu nabilen ona etorri bezala. Iruditzen zait postre orduan azkar siestara noala. Ave Maria izan omen zan sin pecado concebida, gure etxean dauden gehienak pekatari hutsak dira. Komunera joan behar dut ezin kabitu zelarru, jarri erreskate plana martxan ezpanator biordu barru. Maider,
Bueno, Maider, lehendik ere gauza jakina dun, eta aste honetan egunkariko albiste batean ere irakurri dinat. Gazteek geroz eta zailagoa diten emantzipatzea, hau da, gazteek geroz eta zailagoa diten gurasoen etxetik joatea. Datu bat, azken 10 urteetan ia 10 puntu jaitsi dun gazteen emantzipazioa. Eta beraz, galdera. Nola kokatu errealitate horren aurrean gazte izan da? Etxetik nola aldegin dugu, gazte askoren erronka, batzuk joan eta itzultzen dira, gurasoei ate joka. Horren errurik ezin diogu, guk gazteriari bota, hemen bakoitzak bere modura, egiten baitu borroka. Okupatzea estigmapean, gaizki ikusita dagota, inortxok ere ez du egiten jabe handienen kontra. Naizta ikasi denok karrera, naizta ikasi masterra, bide zuzena ez dago errez, ta hartzen dugu okerra. Eskuina dago oso fuerteta, nahikoa ahul ezkerra, jabe handien kontra ezin da, banaka egin guk gerra. Eta zein dugu gazte ontzako, errealitate ankerra, dirua jaten digun piztia, bihurtu da alkilerra. Horren aurrean ez genuke nahi, sofa batean eseri, mobilizatu egin behar da, ez da egon behar geldi. Naiz arazoak etortzen diren, ta izan daitezken gehiegi, etxe bizitza problematika, borrokatzen nahi dut segi. Izan alkiler, izan okupa, edo erosi beste bi, bakoitzak bere autuak ditu, ta denak dira zilegi.